il pollice garbi garbi a sera mentre uno presto buono una piova di ciao buona torre una foto con i ben beanzi dorsale a seguro qui scorre donne chi non è beh maxi gusto da haguen torti dorsale a sonne beh c'è cue che c'è cue con i beh centro di scuderia Ibarreco Jorge ane ongo diedo carreri Leicester eta txalo bero bat txua oño gesta gauza askoa zenteroko baina bueno hola txaka txalo txaka txako eta roka txako berri txurra eta da ia bixe pilotu eta kopilotu ondo konpontzen dizen honepe edartu esan dutxu ez bastarra hori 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 Edu García Salazar eta Iñaki del Rey aurrera txalo bero bat horretzako Edu eta Iñaki Emeu alkarren jarra izan kotxe ondi xe dio hone pot aurreko domekan notak hartu pilotuek eta kopilotuek korkazado aurrera irteera ekitaldi xe gogoratu gabaz kotxiek hemen zelai barrenien egongo dizela gaba pasetan eta bizarko isiengo xea hemen dikur datorren urtin aldizkari zen argazki poli-politxe agertzeko aldizkari edarratik